Apa, xuban gara hilazkan honaz, atxabaltarra naz eta 19 urte dauzkot. Nik uste txiki-txikitatik jaio nazenetik etxetik jaso dela bizikletia bai aitza, bai anaia ibiltzen dielako eta orduan txiki-txikitatik jasot eta hortik emon dut pausua. Lehenengo urtia izetera ondio, igual ez da ez izen raroik edo sortu, baina beti ditxu izan duztrie askotan xuxu edo izenetik datorrena. Buru gogorra edo autoexigentia esango neuke. Pina edo ez dakit oso, ez dakit bat, oso elkartuta. Etxekua, ez? Azkenien atxabaltarra nazenez oso bertakua itxejat eta horrek igual, ez dakit, erosotasuna edo aportetan dutu. Edozein pertsonatatik dau ikasteko orduan edozeinekin gustara gongo nintzen. Ez dakit, ez naz oso batiotara bakarrik zentratzekoa, ninaz gehiago sensazioak eta nire preparatzaileakin hitz egitekoa eta asko begiratzea nire buruai eta gorputzai barrurutza orduan batioak da beste soporte bat nire ustez.